Ez dut estalduko benetan gogotsu gengozala aparkamentu hori zabaldu ahal izateko. Hori ez dut estalduko uste dut dano jakitun gagozala zein problema daukagun herrian. Ez problema politikoa, baizik eta herri problema. Eta horren aurrean egia da ere nik neuk enebala uste beste tramiterik behar zanik. Ze egia da, badaukagula egin genduan jada udal honetan lur kutsatuen edo potentzialki lur kutsatuen inventarioa, hor ageri egiten zen ere bai KS-arena, eta ez da barria, hori izate hori. Badaukagula ere bai administrazio konkurtsalarekin akordio bat eta hitzarmen horrek argi uzten duela horra aparkaleku bat joan behar dela eta enpresa promotoraren ardura dela ingurumen baldintza guztiak betetzea, horregatik ez genduan ikusten buruaren gainean hori egon behar litzatekenik, baina jaso genduan gobernuaren partetik idazki bat edo advertentzia bat, esan ez bai, esentzinoa tramitatu behar genduala, eta hori da egiten gabiltzana. Esan ere bai, hori dala egoera, hau da, zerbitzu teknikoak berbaz egon dira gobernuarekin, esaten hori bada egin behar dana, esentzinoa tramitatu, eta azkenean paperak gora bera mugitu egin behar dira, eta horregaitik egin izan da, baustot pasadan hilean edo heldu egin zala jakinarazpena gobernuaren partetik edo informazioa heltzea, orduan eskatu genduan kontratazioa bideratzea, horre egin behar diren ikerketak eta garatu daitezen txostena aurkeztu dadin, eta orain dela gitxi, ez dakite aste honetan izan den edo pasadan astean, hori kontratua bete egin dela, hau da, sinatu egin dela kontratua, beraz itzaroten gabiz txostenera, esan bezala, zuek ere adierazi dozuen moduan, aurre ikusten da, aparkamentu honen egoera esentzinoaren barruan egotea, beraz, beteko dugu prozedura eta aurrera. Listo.